Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko fededunen aita gorena, Sanzernin gotzaiaren predikuaz, fedearen argia piztu zerigun, eta bizi berrira sortarazi ginduzun bataioan. Egizuarren, haren etxempluari eta otoitzari esker, izan gaitezela evangelioaren testigu munduaren aurrean, eta parte izan dezagula Kristoren piztueran zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egunero zaitut bedinkatuko, zure izena mendenen mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Haundi da jauna guztiz goresgarri, haren haunditasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek Jerusalemera bidean zihoala, igarotzen zituen herri eta auzoetan irakasten zuen. Batek esan zion, jauna, gutxi aldira salbatzen direnak. Jesusek erantzun zien, saia zaitezte ate estutik sartzen. Egiaz esan, askok sartu nahi izango du, baina ezin izango du sartu. Etxeko jaunak jaiki eta atea itxizkero, kanpoan geldituok ate joka hasiko zerate. Ireki jauna, baina hark erantzungo dizue, ez dakit nongoak zeraten. Zuek orduan honela hasiko zatzaizkiote. Zurekin jan eta edan izan dugu, eta zuk gure plazetan irakatsi izan duzu. Baina hark erantzungo dizue, ez dakit nongoak zareten. Alden igandik gaizkileok. Orduan negarra eta hortz karraska izango da Abraham, Isaak eta Jakob eta profeta guztiak jainkoaren erreinuan ikustean. Zeuen burua berriz jaurtia. Asko etorriko dira sortaldetik eta sartaldetik, iparretik eta egotik eta jainkoaren erreinu gomaian eseriko dira. Begira, orain azkeneko den zenbait jende lehenengo izango da. Eta lehenengo den zenbait azkeneko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Sanzernin edo San Saturninoren eguna dugu. Batez ere, bi tokitan ospatzen da, zenbait santu egoten dira, mundu osoan ospatzen direnak, beste batzuk, esan genezake halako sektore batean, igual, lan konkretu bat edo ofizio konkretu bat egiten dutenen artean edo orden erlijioso batekoak edo eta beste batzuk leku konkretu batzuetan bakarra ospatzen direnak. Horietako bat dugu Sanzernin edo San Saturnino. Hain zuzen ere, bera Tolosakoa zen, Frantziko Tolosakoa, Toulousekoa, etzan Gipuzkoarra, baizik eta Toulouse hirikoa, han jaioa,
hirugarren mendeko santua dugu, eta misionaria izan du zen. Pirineotan, Galiako zenbait tokitan, eta beste tokiren arten, Iruñan ere egon du zen. Eta hain zuzen ere, Iruñan tradizioak dioenez, berak bataiatu zuen San Fermin. Eta horregatik gaur egun San Saturnino, San Fermin Iruñeko zaindaria dugu. Hain zuzen ere, horregatik Iruñan ospatzen da San Saturnino, San Fermin, Nafarroa osoan ere bai, eta gero Toulousen. Han, hain zuzen ere, Toulousen martiri hil zuten. Hau da, bere bizia misolari bezala eman zuen, eta pentsatu behar dugu, garai hartan zer zen misolari izatea. Oinez, batetik bestera, persekuzioak ziren oraindik, esan genezake, 3. mendean, oraindikan kristautasuna pertsegitua zegoen Erromatar inperioan. Eta horregatik nahiko bizimodu zaie, tokatu zitzaion, baino bere borondate guztia Jesusen berri ona zabaltzea mundu osoan zehar. Eta gero, Toulousen, hain zuzen ere, martiri hil zuten. Tradizioak dioenez, ez zuen jainko paganorik adoratu nahi izan, uste Jupiter edo olako jainkoren bat adoratu arazi nahi izan, eta beak ezezko esan zuen. Ez zuen, benetako jainkoa beste jainkoik adoratu nahi. Eta horregatik kondenatu zuten tradizioak dioenez zezen bati lotu eta kaleetan zehar ibilizun zezenak dena txikitu arte eta bertan hil egin zen. Horregatik zezenak eta San Fermin eta guzti horrek badu halako baita ere esan genezake oinarri teologikoa. Hain zuzen ere gure San Saturnino, gure San Fermin, guretzako oso santu importantea, berak bataiatu bai zuen San Fermin, esan genezake horregatik konsideratzen da gurean beak egarri zuela nolabait fedea 3. mendean, eta gaurkoan eskatzen digu bere bitartekaritza. Mende asko pasatu dira, baino gu ere, gure garai hauetan, misionarin premian gaude. Jesusen fedea berritu, indartu, bizkortu dadin berriz ere gure herrietan, gure etxeetan, eta baita gure baitan ere. Ixorrezazu jauna, zure bedeinkapena, gure emaitza hauen gainera, zure maitasunak sutu gaitzala. Maitasun horren indarrez garaitu baitzituen Sasernin santuak bere gorputzeko oinazea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai, eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu jangoiko ahal guztidun beti ereko horri. Martiri santuak goratzean, zu goratzen zaitugulako. Eta hien martiritzako sufrimenduetan, zure indarraren ekintzak miresten ditugulako. Zuk ematen duzu bihotzonez fede gartsua. Zuk sendotzen iraupenean, eta garaipena ematen zorian Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko eta lurrekoek kantu berria abestuz adoratzen zaituzte, eta guk ere ingeru guztiegin batean beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri.
Egitzazu bada santu giardu hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afarondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvapenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzurako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gureita santu eta gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi hori jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Zure zurregetza, zure gospete indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin, emailuzue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pegatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pegatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pegatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua entzen duena zorion zuak, jaunaren maila deituak jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baino santzazu izbat eta sendatuko naiz.
egin dezagun otoitz. Hartu dugun eukaristiak indarra itzela jauna, zernin martiri santua indartu zuen bezala. Bai, zure zerbitzuan leian agertzeko, bai bere negaldian sendo irauteko Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Berinka zaitzatela jainko guzialdunak. Aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.